Etorri nien ez ebet, lehenengokotan hau ginen apurtxo baten pasartzen, izketzen. Da ero, pisu baten, Mosko esan koltsoi batzuk eta monja, San Franciscokoek, Moskuen. Ondo portatu zen gente biziak izan dira. Antxe, da jaten al auxilio sozial. Eta problema barik? Problema barik? Jaten auxilio sozialera? Problema barik? Ez da zugu goratzen problema barik, duten zinen eta jaten zen. Ponen bien. Ese guen etxien da, ponen bien. Da hola, apurke gero, bierra, amaiterina, haike fronteran, da aldazan moduen. Eta zuen familian haitek eta aukiaban gero abestero problemarik frankista zelako izen? Zu goratzen duzula, no? Bueno, horretan ukin gendun dana, nipetetan dut. Zestozkuen izten kalien, ez miren, eskoldo, esan. Ez zuen izten esan? Eta ze pasatzen zan esan eskero? Nire Maria Tetxinio ditutzen. Ez euskera zeitearen, izena nagitearen. Izena, deitxiaren, koldo. Esan nire bez. Nire nebie izan koldo. Kontu zatzera entzuten mutere beste baten, orduen txarra hoxiko da data. Eta orduen zer itetzen nuen? Ni Maria nintzen. Kalien, baina etzien diren. Etxien miren. Baina eskolan, Maria. Da koldo Luis. Eta zer akordo deko zu eskola urtietan? Ikesinaren, hobetu hau ikesinaren, abestu egin da besu altzetan, oso ondo ikesinaren. Ezkerreko besu erantzen zer. Nik, da seixu altzau, ikusko zu. Hori monja zirela, Monjetan ikesin? Bai, San Francisco.